Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Apa, egunon. Egunon, Vamos. ondo, Ondo, Bai. gozetuta. Beti, bai. Beti? Eta gainera gaur, janaria zitzegin behar dugunez, gehiago. Bueno. Bai. Eta nondi joko Bi albiste eman behar dizkizut. Zein nahiago ez lehengo, txarra edo ona? Helduok, segurazki auketuko dunuke aurrena txarra eta gero ona, amaiera ona izateko. Baina umeek, kaso hauetan inteligente bat direnez, umeek aukeratuko lukete aurrena ona. Eta gero ja... Bai, bi txarra dira, beraz. Eskerrik asko. Agian lehengo aukeratuko dut, impactanteena. Eta da, italiar sukaldaritza ez da existitzen. Beira. Bai, ez dut nik esaten. Alberto Grandi izeneko historialari batek esaten du, gaina italiarra da bera. Espero. Eta gainera gastronomian espezializatutakoa da, beraz, eta iaz, 2008an, bere azken liburu atera du, eta horrela dauka izenburua, La cucina italiana non existe, hau da, italiar sukaldaritza ez da existitzen. Eta orduan, pentsatuko zuetarun, pizza zer da, aluzinazio kolektibo bat, ez? Ba ez, lasai, pizza existitzen da. Atzo janun bat. Bai, ez da? Beraz. Bai, pizza existitzen da, kontua da nolakoa zen pizza, ez? Eta Zer heldu zaigun. hori da. Horretarako, bi testigantza edo, bi referentzia kontuan hartuko ditugu, 19. mendekoak, garai beretsukoak biak, eta lehengoa da 1886koa, eta Florentzian, Carlo Collodi idazleak, Le aventure de Pinocchio. Pinotxoren abenturak eleberri ezagunaren egileak, hauxe idatzi zuen pizzari buruz. Labean txigortutako ogi orea gainean eskura dagoen edozer gauzaz egindako saltsa duena. Bueno. Pizza hark, bere esanetan, Kolodiren esanetan, zikinkeria konplexu tankera zuela gaineratu zuen, ez? Eta gero pizza saltzailearen itxurarekin guztiz bat datorrena. Bueno, hor ja... Beraz, pizza pobreziari eta zikinkeriari lotutako jakian zen, Carlo Kolodik zioen moduan. Ez doa inurrun. Ez. Baina, garai berean, justu handik 3 urtera, beste referente badaukagu, eta da, 1889ko ekainean, Italiako erregina, Margarita Saboiakoak, hilabeteko bisitaldia egin zuen Napolesera, eta hiriko Napoleseko pizzak ospea bazuten, eta horren berri bazuenez, erreginak erabaki zuen Rafael Esposito, gareko pizzaiolorik ezagunenaren... Pizzaiolo, Bai, pizzaiolo. Bai. Ona. Obrak dastatu nahi zituela, eta sukaldariak, Espositok, Kapodimonte jauregira eraman zuten sukaldaria, eta erreginarentzat ahalik eta pizzarik onenak prestatu zitzen eskatu zioten, eta 3 pizza sartu zituen labea, bata olioarekin, beste antxoekin, eta 3. Tomatetxo osoekin, mozzarelarekin, eta bizpairu albaka ostorekin. Bikain, 3 bikain. Bai, ezta? Margaritaren epaia izan zen, Irurak gustatu zitzaizkion, ez? Irurak gustura jantzitula, baina gogokoena 3. izan zela. Eta horregatik,
sortzailek pizza margarita izena jarri zion Gaur arte. sortzaileak bere lanari, eta bai. Baina badirudi horren arabera garai berean pizzak nolabaiteko prestigioa ere bazuela, ez? Hala bateu. Hori da, eta kolodik kontrakoa esan arren, margaritak, ez, prestigio hori eman ziola edo. Atzo pasatu nintzen, zure etxetik margarita. Atzo pasatu nintzen, zure etxetik margarita. Zure ama ikusi nun, eta zera zantzidan. Zure ama ikusi nun, eta zera zantzidan. Etzarela etxetik pasa, azken hilabete hontan. Etzarela etxetik pasa, azken hilabete hontan. Ai margarita, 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 ai margarita. Pasatu nintzen, zure etxetik margarita. Atzo pasatu nintzen, zure etxetik margarita. Zure ama ikusi nun, eta zera zantzidan. Etzarela etxetik pasa. Esan behar da, urte haiek, ez, 19. Mende amaierako urte haiek, neko gogorrak izan zirela Italian, adibidez pelagra, B3 vitaminaren eskasiak eragindako gaixotasuna endemikoa zen, Italiako hainbat eskualdeetan, pobrezia jota zegoen herrialdea, eta azkenean dieta produktu gutxi batzuetan oinarritzen zen, ez? Eta gainera, milaka eta milaka italiarrek Europako beste herrialde batzutara, eta nagusiki, naiz Ipar Amerikara emigratu zuten, ondo dakigunez, eta Alberto Grandik, hasieran aipatu dugun bere azken liburu horretan, dio italiarrek erbestean, eta nagusiki Asteto Batuetan, izan zutela, gero mundu osora zabalduko ziren errezeta horiek osortzeko eta zabaltzeko aukera, ez? Azkenean, osagaiak, egoera ekonomikoa, ez? Bai. Beharrezkoa izan zirelako. Kolodikzioen bezala, Grandik ere dio, pizza pobreziari eta ziginkeriari lotutako jakia zela Italian, garai hartan, baina atzerrian osagai zaberastu zutela, eta Grandiren esanetan, tomate saltxazko oinarri hori Estatu Batuetan jarri zioten. Eta gogoratu behar dugu, Esposito pizzaioloak margarita erreginari egin zion pizza horrek, margarita horrek, ez zukala tomate saltxa, baizik eta tomatetxo osoak jartzen zizkiotela. Beraz, logika badauka horrek, Grandik esaten duen horrek, ez? Beste adibide bat, pasta a la carbonara, ez? Esaten du hori Italian bertan asmatu zutela, baina uste baino errezeta berriagoa dela eta Estatu Batuen eragina ere nolabait ere baduela. Berriz ere. Bai, Bigarren Mundu Gerra amaitu berritan Estatu Batuetako armadak eramandako produktuak erabili zituzten, ez, saltsa berri bat prestatzeko. Hirugiarra, ez, oso amerikarra, eta arrautza baino hautsetan. Arrautza hautsa. Bai. Eta gero ekonomia korretarako aukera eman zuenean hasi ziren arrautza freskoak erabiltzen karbonara egiteko, bai. Eta gero beste batzuk hasi ginen esnegaina gehitzen eta ez segurako sakrilegio omen da hori. Bai. Bai, baina ikusi dugu ez dela gauza tradiziozkoa, neko berria dela, eta gainera arrautza hautsetan erabiltzen badima zuten jatorrian, esnegaina erabiltzea ez da ingrabe izango. Hori da. Bai. Zeratik ez ba. Eta, esan bezala, ekonomiak ahalbidetu zuen arrautzak freskoak erabiltzea karbonararako, eta ekonomiak eta industrializazioak ere ahalbidetu zuten italiar postre edo azkenburu tipikoenetako bat, tiramisua. Bai. Eta tiramisua prestatzeko supermerkatuko produktuak eta hozkailu bat izatea ezinbesteko dela dio Grandi bere liburuan, eta beraz, postre ezaguna 1960ko hamarkadan sortu zela, eta ez lehenago. Bueno, idazle hau, Grandik. Laguna asko egiten ari da Italian. Bai, ez? Bai. Tuen dela 60 urte, 50 urte asmatutako zerbait, zeure egin dezakezu, eta zuek gastronomiaren parte bilakatu. Bai, hori da. Claro, bera joten da gauzan dita, ez? Bai, baina beak ere hori defendatzen du nola baite, Bai. Eta gaina esaten du, garai hartan, ez, 50-60ko hamarkadan, bazegola Italiako telebistan, Rain, Karoselo izeneko telebista saio bat, eta horrek eragina handia izan zuela.
saio hori 1957-tik 1977-ra, beraz, 20 urtez, emititu zen, eta hemen daukazue saioaren sintonia eta hasierako zati bat. Chi? Talmone presenta Miguel so me. Mamma, lo sai chi c'è? È tornato per davvero, è tornato sul veliero. Eta grandi diona da, Italia Ramona edo nonna hoien jakinduria, etzela benaunaldi, ez, mendeetan transmititu, telebistari esker ikasi zutela italiar plater tradizionalak prestatzen, eta beraz, karoselo dela hori ez. Egiazko jatorria. Bai, telebista. Bueno. Beraz, aurreko liburu eta artikuluetan ere, italiar sukaldari batzun aserrea piztu zuen grandik, eta orain italiar amona guztien aserrea ere piztu du. Eta italiar produktu ez, gile batzuren aserreare bai, ze 1970ko hamarkadan industriaren krisiak eraginda, enpresa txikiak eta tokiko kalitatezko produktuen ekoizpena, ez, bultzatu zituzten, eta horrek, beti ere bere esanetan, mendetako gastronomia tradizionalaren mito faltsua elikatu zuen, ez? Bai. Eta besteak beste, grandi dio, benetako Parmako gazta, Italian duela 100 urte eta gehiago egiten zen azalbeltzeko parmigiano txiki hura soilik Wisconsinen ekoizten dela. Eta horrek ez du esan nahi, egun Parman ekoizten den gazta txarragoa denik, hori baino. Segurazki gainera ez, kalitatezko tokiko produktuak eta ez, oso kontrolatua daude, eta segurazki kalitatea handiko gazta izango da, baina azkenean, grandika adirazi nahi duena da, italiar sukaldaritza tradizional sagratua hori, ez, mendetan aldatu gabe, ez, transmititu dena, ez dela existitzen. Denboraren kanpoko eraginen eta teknologiaren edo ekonomiaren eraginez, etengabe aldatzen ari dela italiar sukaldaritza, beste sukaldaritza guztiak bezala, ez? Eta bizitzaren arlo guztia bezala. Bai. Tradizioaren izenean egiten diren astokeria eta justifikatzen dien gauza guztiak beti oinarri antzeko dakate, ez? Bai, hala izan da, eta ezin da mugitu. Beraz, italiar sukaldaritza berez existitzen da, baino ez saldu diguten bezala edo, eta jakizue, karbonara esne gainaz prestatzen baduzue, lasai, ibili, eta espagetiak zatituta egosine badituzue ere, ze hori ere beste sakrilegio bat omen da, etzaretelari mendetako tradizio sakratua usten. Oso ondo. Bai. Ja, lasai hau geratzen naiz. Bai. Igande atxalde horietan. Pizza jaten. Pizza jaten, o espageti tomateekin bizirauteko egiten den gozaiek. Bai. Bizirauteko oso importantea da beste sustantzia bat. Bai. Burdina. Bai, bueno. Eta, mendaton, bigarren albiste txarra, edo ezain txarra, eta da, espinakek ez dutela ia burdinik. Baze pena izu. Ni espinakak agian ez ditut sekula probau. Beraz. Orain ere ez dakazu arrazoi berezirik, ez? Hori esan da, hori entzun da. Bai, egia da, 1870an, Erich von Wolf, izeneko kimikari alemaniar batek, ikerlan bat egin zuela, hosto berdeko barazkiak aztertu zituen, eta barazki bakoitzak zenbat burdin zeukan jakiteko egin zuen ikerketa hori. Eta ikerketaren emaitzak kuaderno batean idatzi zituen, eta zerrenda horretan espinakak oso garbi nabarmendu ziren, 100 gramo espinakatan 35 miligramo burdina zeudelako
edo beak hori jarri zuen. Adibidez, diristak, burdin iturri oso, importantetza dauzkagunak, 8 miligramo dauzkate. 35, 8 barkatu. Bai. Osea, beraz... Alde handiz, espinaken nagusi. 4-5 aldiz gehiago. Eta 1929ko hasieran, Estatu Batuetan, Elsie Chrysler Segar marrazkilariak Popeye izeneko komiki tira sortu zuen, argitaratzen hasi zen, ez? Popeye personaien izena zen, hasieran komikiak Thimble Theater izena zeukan, eta gaina jatorrian Marinelak ez zuen espinaken bidez indarra lortzen, ez? Berniz izeneko olio bat zegoen, eta bere burua igurtzita lortzen zuen aparteko indar hori. Olio bat igurtzen. Bai. Baina, 1932an, ezoiko energia iturria aldatu zuen, eta handik aurrera espinakak janda lortuko zuen superboterea, Marinelak. Bai. Kontua da, esan dugula, komikia sortu zela 1929ko hasieran, eta gero urte berean, udazken hartan, bai. Crashak, krisialdia piztu zuen, eta 1930ko hamarkadan, aurren anemia asko azten ari zen, eta Popeye eta bere lagunen abenturak aurren elikadura hobetzeko kanpaina ezin hobeak zirela pentsatu zuten, eta adibidez gerora bere neskalaguna, Popeyeren neskalaguna izango zen Olivia. Guretzat, inglesez olive oil. Pertsonaia zen, bai. Olive oil, grekoarekin idatzita, xarratatzeko, baina olive oil da oliba olioa. Berez, oliba olioa kontsumitzaren aldeko kanpaina sotila edo sotila izan nahi zuen, baina egia esan ez zuen eragina handirik izan. Baina Popeyeren espinakalatek bai, horrek sekulako eragina izan zuen, eta ekoizpenak, espinaken ekoizpenak eta salmentak oso nabarmen egin zuen gora, eta 2006ko ikerketa batek baieztatu duenez, Popeyeren marrazki bizidunak ikusi ondoren, aurrek asko zerrezago jaten dituzte espinakak gaur egun ere bai. Oh, I'm Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. I'm strong to the finish, 'cause I eat my spinach. I'm Popeye the Sailor Man. He's Popeye the Sailor Man. He's Popeye the Sailor Man. He's strong to the finish, 'cause he eats his spinach. He's Popeye the Sailor Man. Eta 1937an beste kimikari alemaniar batek, Werner Schufanek berriro aztertu zituen barazkien osagaiak, eta espinaken burdin kantitatea gutxi gora bera 1 gramoko 3,5 miligramokoa zela ondorioztatu zuen. Pues ja argi dago zein den arazoa. Bai, ze justo Von Wolfek lortutako emaitzaren 10 zen, justu edo gutxi gora bera bentsa bai. Eta horregatik ondorioztatu zuen, Schufanek beste kimikariak, koma bat jartzea, aztu zaiola, edo datu horien transkripzioa, edo kopiaren batean, edo galduko zuela koma hori, neko funtsezkoa zen koma hori, baina ordurako datu okerrak egiak baino indarra handiagoa zuen, eta inorketzion kasurik egin. Geroago, 1981 oraingoan immunohematologo ingeles batek, Terence J. Hamlinek, artikulu bat argitaratu zuen, British Medical Journal aldizkarian, eta espinakek duten burdinaren mitoa behin betiko hautsi nahi zuen. Artikulu horren bidez, burdina kantitatea pentsatutakoa baino 10 aldiz txikiagoa zela esateaz gain, baita ere azaldu zuen gizagorputzarentzat burdin hori, espinaken burdina xurgatzea oso zaila dela. Berez, hemoglobinarik gabeko produktuen burdina xurgatzea ez da batera erraza, eta gainera, espinake dituzten oksalato gatzek, kaltzioak, magnesioak eta zuntzak, are zailagoa egiten omen dute
xurgatzea. Lehen oso ondo. Hau da, nahiko burdina gutxi daukate eta gainera oso daukaten burdinetik oso gutxi xurgatu dezakegu. Guztira, 2 edo 7tik, 2tik 7 soilik xurgatzen dugu. Beraz, espinakak, burdina lortzeko espinaka jatea alperrikakoa da. Zera Hamlinek artikuluan idatzi zuen, Popeyek burdina nahi bazuen, hobezuken espinaka potoen latorria mastekatu izan balu. Oso akuratua. Bai, nik izan bezala nik ez dut alako, ez dakit inoiz jandoan espinakarik. Baina itxur aldetik eta oso erakargarri ez dute ematen. Ez. Agian gero sorpresa bakar. Baina zenbat ume jango zuten hori, gogoz kontra, imaginatzen dut horietako asko. Popeyeren gatik. Koma batengatik. Baina kontua da, esan behar da, espinakak burdiniturri nagusi bezala, ez dutela balio, baina beste propietate onuragarri asko dituztela eta onara. Bai. Zer hona izan gaute. Bai. Eta adibidez ez dakit, begira, bi albistea lotuta, espinakazko lasaina bat, orain ni jango nuke. Nik aragizkoa gian nahi Bai, aukeran nik ere bai. Bueno, pues aukeran onena. Hala, honegin. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.